42 koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Hezkuntza departamentok eta Goitzeko udalak institutu berria eraikitzeko hitzarmena sinatu dute. 300 ikaslerentzako tokia izango duen eraikinak 2,8 milioi euroko inbertsioa izango du. Iruñeko udaleko aurre eskolek guztira 873 leku eskainiko dituzte 2021-2022ko ikasturterako, eskolatze doanekoak eta euskara inglesa duten 2 lerro zabalduta. Zabalguneko udal merkatuak astero eginen den salerosten online lehiaketa abian jarriko du gaurtik aintzinera. Gero Abaik Iruñeko udalean duen taldeak adierazpen bat aurkeztu dio udalbatzari duela 35 urte Mikel Zabaltzarekin gertatutakoa argitzeko asmoz. Landa garapenak tuteran Ebroko autobidearen 78 ondoko nekazaritza bidearekiko lotuneak hobetzeko errepidea amaitu du. Nafarroko gobernuak Nafarroko Foru Komunitatearen ahalmena erakutsi die Txinako 31 enpresari. Beran eta Lesakan izandako baso-sutek 770 hektarea erreditu eta eremu zein landaretza motaren araberako afekzio maila desberdina izan da. Emakumea behar zuen izan Nafarroko gobernuak martxoak 8 emakumen nazioarteko egunerako egin duen kanpainaren leloa. Antzoki sarearen zirkuituak Nafarroko konpainien aldeko apustua egiten jarraitzen du 2021-an. 29 udalerrik parte hartuko dute 16 konpainaren lana zabaltzen duen programa honetan. Nafarroko gobernuak jakiten eman duenez, atzo 784 PCR eta antigeno testak egin ziren foru komunitatean eta 5,4 positiboa eman zuten. Zenbait egunez positiboen tasa 5-etik behera egon ondoren gaurkoan gora egin du, eta jakinen dugu ondoko egunetako emaitzen bilakaera ikusita, igoerara joera berresteen den edo momentu puntualeko emaitza besterik ez den hau. Oraingo honetan Lerin eta Mendabia herrietan atzeman dira 5 kasu, jarraian Sarriguren, Lodosa, Atarrabia eta Irurtzunen. Bestetik azken ordutan 79 ikasle konfinamenduan sartu dira Nafarroan. Egun 814 ikasle daude beraien etxeetan bakartuta, haur eta lehen hezkuntza ikasle guztien artean 1,31. Zehazki 14 ikastetxetako 39 bizikidetza talde egonkor daude bakartuta guztien artean 1,12. Azkenik aipatu ere eskubide sozialetako departamentoa jakinera zituenez, ostiral honetan egoitza zentroek COVID-aren 12 kasu dituzten duela 7 egun 29 kasu erregistratu baziren ere. Aurrerantzean, egoilarrek gainerako herritarren jarduera berberak egin ahal izango dituzte egoitza zentroetatik kanpo. Carlos Jimenok hezkuntzako kontseilariak eta Angel Martin Unzuek Goitzeko alkateak derrigorrezko 2. hezkuntzako institutu berria sortzeko lankidetzarako hitzarmena sinatu dute. Udalak San Miguel ikastetxe publikoren inguruko lurzorua utziko du departamentoaren esku 300 ikasle hartuko dituen institutua eraikitzeko. 2.891.427 euro inbertituko dira bertan. Ikastetxe eraikitzeko lana 2021ko martxoaren amaieran hasiko dira eta urte amaierarako amaituta izatea aurreikusi da. Institutua eraikitzeko proiektua Temolino Proiektos SL eginen du. 76.484 eurotan bezabarne eraikitzeko lanak Rio Valle Construcción y Obra Pública SLek egingo ditu. Ikastetxeak DBH-ko 2 lerro eta erdi jasotzeko ahalmena izango du eta ohiko 10 ikasgela bedetzi espezifikoak eta bestelakoak naiz laborategia, bulegoak, irakasleen gelak, zein bestelako guneak izango ditu, biltegiak, komunak, instalazioentzako gelak eta bar. Eraikin berria eraikitzeak gaur egun San Miguel ikastetxe publikoan ikasten ari diren derrigorrezko 2. hezkuntzako ikasleentzako espazio propio izateko beharrari erantzungo dio. Horrela, haur eta lehen hezkuntzarako espazioa berreskuratuko da.
Bi administrazioek derrigorrezko bigarren hezkuntzako gorputz hezkuntza emateko udal kiroldegi erabiltzen jarraitzea adostu dute, baita bi ikastetxetako ikasle guztientzako estalki bat eraikitzea ere. Eraikina entregatu ondoren hezkuntza departamentuak egiaztatuko du instalazio guztiek ondo funtzionatzen dutela, zentroa ekipatuko du eta egungo ikastetxeko material guztia lekuz aldatuko du martxan jartzeko. Gaur zabaldu da epea Iruñeko udalaren haur eskoletan 2021-2022ko ikasturterako eskaini diren 873 lekuetarako behin-behineko izen ematea egiteko. Bi berrikuntza daude ikasturte berrirako. Lehendabizikoa, doakotasuna da 0-3 urteko ziklo osoan famili guztientzat. Iruñeko udaleko Navarra Suma eta sozialisten udal taldeen artean egindako aurrekontu hitzarmenarekin. Bigarrena, hizkuntza eskaintzaren berregituratketa, hizkuntzen eredu mistorantz bilakatzen joatea xede hartuta. Hurrengo ikasturterako udalak haur eskolen erakunde autonomoaren bidez apustu sendoa egin du ingelesezko jarduerak txertatzearen alde, ala gaztelaniazko ereduan egiten ari direnei eutsiz nola berritik euskarazkoan hoiek gehituz. Hartara 2021-2022ko eskaintzan euskara ingelesezko jarduerekin ikasteko aukera gehitu da ibiltarien eta bularrekoen taldetan. Hello Bustintxurin eta Printziaren Harresia, Milagrosan, eskaintza hori beste adintartetara zabaltzeko xedez hurrengo ikasturtean. Eskatu daiteke jada aurretiko hitzordua martxoaren 1-tik 15 bitarte behin-behineko izen ematea egiteko libre dauden ikaspostuetan. Familiek bi aukera bitarte eskatzen halko dute, baina bigarrena bakarrik hartuko da kontuan lehen aukera gisara eskatutakoak esleitu ondoren leku librerik badago. Behin-behineko izen ematearen aldia eta balorazio prozesua amaitutakoan, jendaurrean jarriko dira maiatzaren 10ean behin-behineko zerrendak eta itxarotekoak. Udaleko haur eskolen sareak une hauetan 756 leku eskaintzen ditu egonaldi osoan eta 117 egonaldi erdian heldu den ikasturterako. Honako lerro hauek eskaintzen ditu gaztelania euskara gaztelania ingelesezko jarduerarekin eta euskara ingelesezko jarduerarekin. Eta hoiek eskola multzo batean garatuko dira non instalazioak egokitzen joan diren aldaketa arau emailen arabera. Udal sareak 11 eskola ditu, baina hoietako bat Mendebaldea itxita egonen da hurrengo ikasturtean hain zuzen egokitze obrak egiteko. Mendebaldea eskolako haurrak beste udal haur eskoletan eskolatuko dira behinik behin. Zabalguneko udal merkatuak eta Nafarroko gazte txartelak bat egin dute astero eginen den onlineko lehiaketa bat abian jartzeko. Salerosten, non hainbat galdera erantzunez opari txartelak irabaz baitezke. Lehiaketaren xedea da Instagram sare sozialaren bidez gazteekin elkarreragina bultzatzea. Produktuak, saltokiak, zerbitzuak eta merkatuaren historia ezagutu ditzaten. Astero gazte txartela webgunean 3 aldera argitaratuko dira, zabalguneko merkatuarekin zerikusia dutenak. Gaztek parte hartzeko zuzen erantzun beharko dituzte eta aste horretako salerosten lehiaketako Instagrameko postari like eman beharko diote. Eta Nafarroko gazte txartelaren eta zabalguneko merkatuaren profilak jarraitu beharko dituzte sare sozial horretan. Lehiaketa Nafarroan bizi diren gazte txartel europarraren titularrei zuzenduta dago, Nafarrek zein beste autonomi erkidego batzuekoak izan edo beste herrialdetakoak. Hilabetean parte hartu duten guztien artean 30 euroko 4 opari txartel zozketatuko dira, programarekin bat egin duten zabalguneko merkatuko saltokietan gastatzeko. Gazte txartelaren titular bakoitzak bakarrik behin parte hartzen halko du eta aste bakoitzeko. Persona berak hilabete osoan zehar egindako parte hartzea kontuan hartuko dira zozketan, hala irabazteko aukera gehiago izateko. Opari txartelak merkatuan bertan banatuko dira. Azken urteotan, zabalguneko merkatuan publiko berria batez ere gazteak erakartzeko eta fidelizatzeko egiten ari diren erakarpen kanpainarekin eta estrategiekin bat egiten du lehiaketa honek.
elikadura osasungarriaren eta hurbileko produktuaren bidez, merkatuaren balioak eta errotze sozial handia erakusten dira. Bigarren Zabalguneko auzoan ondare eta kultura balio handia duen auzotarren arteko topagune bihurtuz. Gero Abaik Iruñeko udalean duen taldeak adierazpen bat aurkeztu dio udalbatzari duela 35 urte Mikel Zabaltzarekin gertatutakoa argitzeko helburuarekin. Alderdiak egia, justizia eta biktima guztien erreparaziorako eskubidean aurrera egitea eskatzen du. Eskuin muturreko taldek edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko ekintzen biktimei errekonozimendua eta ordaina emateko martxoaren 26ko 16/2019 foru legea garatuz. Aurkeztutako adierazpenak tortura legez kontrako indarkeria eta giza eskubideen urraketa gisa gaitzestea eskatzen du eta Espainiako gobernuari espediente honekin zerikusia duen guztia desklasifikatzera eskatzen dio koalizioak ohar batean azaldu duenez. Udal taldearen iritziz pasaden astean auziari buruz argitaratu den grabazioak funtseskoak izan daitezke kasuan batez ere kontuan hartuta 35 urte geroago, naiz eta zantzu guztien arabera Zabaltza Itxaurrondoko kuartelean jasan zituen torturerengatik hil zen. Familiak ez du oraindik errekonozimendu ofizialik eta inork ez dute zigortu. Gero Abaiek gogora ekarri du auzitegiek behin baino gehiagotan erabaki dutela auzia artxibatzea froga faltagatik. Gertatutakoa argitu gabe eta erantzunkizunik zehaztu gabe. Halaber, heriotzaren zigorgabetasunak ezin du jarraitu esan du eta 35 urte geroago Zabaltza familiak ez du egiarik eta beraz justizia eta erreparaziorik. Udal taldearen iritziz grabazio horietan argi ageri da Mikel Zabaltzaren heriotza Itxaurrondoko kuartelean izan zela, torturatua izan zen bitartean, eta hainbat ekimen egiteko asmoa azaldu du. Senide eta lagunengan hainbeste min eragin duen gai hau erabat argitzeko helburuarekin. Landagarapenak Tuterako A68 errepidearekiko paraleloan dagoen nekazaritza bidearekiko lotuneak hobetzeko errepidea osatu du. 282.729 euroko inbertsioarekin, nekazaritzako ibilgailuak modu seguruan sartu ahal izateko. Hainbat sektoretako 30 enpresa txinatarrek baino gehiagok parte hartu dute Nafarroko gobernuak eta Txinako merkataritza eta inbertsio ganberak Espainian antolatutako jardunaldi batean. Bileran Nafarroa inbertsioa txinatarrerako helmuga gisa aurkeztu da eta Nafarroko kapital txinatarra duten hainbat enpresaren adibidea azaldu da. Sodenarekin eta Txinak Espainian duen bulego komertzialarekin batera Nafarroko exekutiboak bilera birtuala egin du Nafarroa inbertsioetarako helmuga gisa aurkezteko. Pasaden asteburuan Nafarroko eskualde Atlantikoan izandako baso-suteak 769 kakotxiru hektarea kaltetu ditu Bera eta Lesaka udalerrietan. Erretako azalera ia berdina da bi herrietan 384 kakotx 4 hektarea eta 384 kakotx 9 hektarea urren ez urren. Ingurumen zuzendaritza nagusiaren baso eta iza zerbitzuaren arabera sutean neurtzeko lanak amaituta, suak 339 kakotx 3 hektarea larre eta sastraka kaltetu ditu. 169 kakotx 3 hektarea konifero zuaitz, 236 hektarea hosto zabal zuaitz, eta 24 kakotx 7 hektarea ez emankor deritzen eremuetan adibidez, bideak eta ibaiak. Erasan maila ordea oso desberdina da landare formazioaren eta suak kaltetutako eremuetatik igaro zuen abiaduraren arabera. Horrela, belar larrek hartzen duten azalera modu naturalean berreskuratuko da. Udaberria amaierarako berdatzea espero da,
baina ordura arte Haziendak ez du bazkarik izango mendian. Litekena da halaber sastrakaz eta zuaiskaz estalitako eremuaren zati handi bat nagusiki argomaz, iratzeaz, txilardiez eta ezpelez osatua, modu naturalean berragertzea, naiz eta berreskuratzen mantsoagoa izango duen. Lurraren gaineko eragina aztertu duten baso eta iza zerbitzuko teknikarien arabera, eremu batzutan baliteke sastrakak ez piztea, sua motel igaro delako eta erabat kiskalita dagoelako. Kasu horretan lehenik eta behin belar mantua berreskuratuko da eta ondoren sastraka jarriko da. Era berean ezpelak nola evoluzionatuko duen jakin behar da aurretik oso zigorduta baitzegoen, baina gutxienez partzialki berrernaltzea espero da. Emakumeak behar zuten izan. Emakumea behar zuen izan da Nafarroko gobernuak Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren bitartez sustatutako kanpainaren leloa, martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna dela eta. Kanpaina honen bitartez Nafarroko gobernuak emakumezkoen eguneroko eginkizuna eta ekarpena erreibindikatzen ditu. Sarritan, koronavirusaren ondorioz oinarrizko bezala konsideratutako lanbiden lehenengo lerroan garatzen direnak. Esaterako supermerkatuetako langileak, zeinen lana testuinguru honetan funtsezko euskarria izango den. Bestalde emakumezkoen lidergoa onartzen du kanporatutzat ematen zituzten sektoretan edo jardueretan edota historikoki gutxietsiak izateagatik ikusezinak bihurtu zituzten haietan. Aitorpen hau kartelen bitartez egiten da, zeinetan emakumezkoak besteren artean zientzia, kultura edo landa eremuko bere lanbiden jardunean irudikatzen diren. Esparru eta eremu hauetan duten presentzia bistaratzea erraisteko. Hautatutako leloak ere bere eskubideen alde borrokatu diren emakume guztiak eta bakoitza omentzen ditu. Javier Remirez lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne lehendakariorde eta konseilariak eta Eba Isturiz Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari gerenteak aurkeztu dituzte martxoko hilabete osoan zehar luzatuko den kanpaina, osatuko duten mezua eta materialak. Aurkezpenean Remirezek erreibindikazio seguru eta osasuntsu baten aldea azaldu da. Hau ezoiko martxoak 8 bat izango da eta urten oraindaino egin dugun modura birsorkuntza lantzea dagokigu. Data oso esanguratsua da gizarte nafarraren hein handi batentzat eta gobernu honentzat. Data hauetako manifestazio handiak ordezteko formula adierazpen ezberdinak bilatzen asmatuko dugu. Esan du, lehendakari ordeak animatu ditu emakumezko eta gizonezko guztiak erreibindikatzeko bide berriak erabiltzera, sare sozialak, leihoak, balkoiak, izaera masibokoak eta jendetsuak ez diren ekintzak, pandemiak eskatzen dituen neurri sanitarioak konplize zainduz zehaztu du. Aipatu du halaber emakumea behar zuen izan kanpainaren leloa zeinek bilatzen duen erreibindikatzea emakumearen eginkizuna maiuskulaz zentzu negatiboan erabiltzen den esaldi bat zentzu positibora ekarriz. Emakumea izatearen harrotasuna erreibindikatzeko. Gainera azpimarratu du gure politika ekintza guztiek barne hartzen duten konbentzimendu zabala arlo guztietan, zeharkotasunetik berdintasun politika publikoak aplikatzean izan ere kontziente gara soilik politika mota guztia genero ikuspegi honetatik aplikatzean lortuko dugula gure gizartearen oraindik existitzen diren arrakalak murriztea ondorioztatu du. Era berean kanpainarako bideo bat elaboratu da zeinetan uztartzen diren herritarrei konpromiso persona bat hartzera gonbidatzen dieten emakumezko langileen irudiak, hoien bitartez berdintasun erreala lortzeko ekintzarako dei bat eginez, esaldi hauekin, eta orain ez bada noiz, eta ni ez banaiz zein. Martxoak 8ko ekintzen esparruan Maria Txibite, Nafarroko lehendakariak berdina 2021 saria entregatuko dio Nafarroko Afamer Navarra eremu landatarretako familien eta emakumezkoen elkarteari. Sari honen bitartez, Nafarroko gobernuak elkarte honen lana aitortzen du foru komunitateko eremu landatarretako emakumezko eta gizonezkoen alde, berdintasun errealaren defensa lurralde kohesionarekin eta eremu landatarraren balioarekin
bateratzeagatik. Behar zuten izan, oinarrizko zerbitzuen lehen lerroan daudenak, egunero, enpresa, zientzia, kulturaren esparruan aurrera egiten dutenak, agintea hartu eta beren lekua gizartean betetzen dutenak, beren lanarekin berdintasunezko mundu justuago bat egiten dutenak. Eta ni ez banaiz, nor, eta orain ez bada, noiz. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroko antzoki sarearen zirkuituaren 4. edizioak 16 konpainaren 54 emanaldi programatuko ditu Nafarroko 29 herritan. Programazioa 2 bloketan banatzen da. Udaberriko programazioa 36 ikuskizun otsaila eta maiatza bitartean eta udazkeneko programazioa 18 emanaldi irailan eta urrian. Nafarroko antzoki sarearen zirkuituaren helburua da kalitate gorenekoak diren eta hizkuntza berritzaileak dituzten konpaini profesionalen lanak zabaltzea. Gai sozialen aldeko apustu egiten duten lanak, gure egunerokotasunarekin bat egiten dutenak. Bide batez, programanen helburuak betetzen dituzten Nafarroko ekoizpenetan jartzen darreta. Horrela, 4. edizio honetan programatutako diren 34 emanaldietatik 40 Nafarroko konpainia eta artistenak izango dira. Bianako Printzia Kultura Zuzendaritza nagusiak zirkuitoaren programazioaren aurkezpenean parte hartu du Pello Gurbindo, Nafarroko antzoki sareko presidentearekin eta Iker Bengoetxea zirkuitoko kudeatzailearekin batera. Nafarroko antzoki sarearen proiektu honek Kultura eta Kirol Departamentuaren 100.000 euroko laguntza jasotzen du. Laguntza hori parte hartzen duten espazio eszenikoek jartzen dituzten 80.000 eurorekin osatzen da eta 180.000 euro horiek guztiek konpainien lana ordaintzeko erabiltzen dira oso-osorik. Nafar proposamenen artean honako hauek topa ditzakegu: Transitos, Amico Teatro eta Kronika Producciones, Viejos Mundos Nuevos Javier Asin musikari nafarra eta Ados Teatro konpainiaren arteko ekoizpena. EO Estefanía de Paz Asin artistarena. La Nave Teatroren El Crimen Fuengranada, Kirolak Elena Lizardi eta Laida Aldaz Redes Andrea Irurzun eta Dantzai konpainiarena. Dinamo Dantzaren Electrical Body Carmen Larrazen koreografiarekin. Circo da Vinciren La Máquina y Yo. Atticus Teatroren Maia, Pioneras aintzindariak Saioa Belarra eta Xian Martinezen ekoizpena, El Patio Teatroren Conservando Memoria Izaskun Fernández Nafarrak protagonista duen lana eta Malas Pulgas konpainiaren ilargiaren atzean. Nafarroko antzerki eskolak eta Iruñeko udalak antolatutako aurrendako antzerki testuen lehiaketako 2019. Edizioan lehen saria jaso zuen lana, Maialen Diazen testuari esker. Nafarrotik kanpo etorriko diren lanak Las Niñas de Cádiz konpainiaren El Viento es Salvaje 2020. Urtean errebelazio ikuskizun honenaren Max saria jaso zuena. Markelinek konpainiaren Crusoe, musika honenari Fet saria 2020, Maria Parrato Txotxongillo konpainiaren Alas eta Euskal Gatazkaren inguruan murgiltzen den Arabako Pez Limbo konpainiaren Harri Horriar lana. Gaur egun, 18 urtetik beherako 113 gazte daude. Aita, ama, ala guraso biak kartzelan dauzkatenak.